erakusten dut. Behatzaz alako ergailkeria, Ispiluan museoa edo bestelako desesperazioekin ze bost inporta, zer infernuak, dena da zer nahi gozea detuain. Garaipenik eta galtzeko ligabe, esperantzara kondenatua, eskuta begiz kanpoko bakardadea, existitzen ez den erio, bateko morroi txakur bat bezala, arnaz estuka gustoan engoen antxeta eder, ta ez da sinistan, ez da sinistan, garaipenik eta galtzekorik jabe, esperantzara kondenatua, garaipenik